Amets bat deitu nion diskoari, ametsa nuelako. Musika egin alizatea, hortik bizi alizatea, eta... Bera, herri ederra, izateaz aparte, leku ederra da bizitzeko ere bai. Eta bera kantua inuen izan zen egindako lehenengo kantua. Nik sekula egindako lehenengo kantua. Orduan, horratik diskoan lehena izan zen ere bai, eta pixkat hitz egiten du berako... Bueno, bere garaian berako kontuetaz hitz egiten zuen bakarrik beran bizi izan nintzelako. Naiz eta gero bertzelekutan bizi izan nahi zenean ere konturatu nahi zen, gauzak igualtsua direla leku guztietan. Orduan, baina, bueno, nola orduan bakarrik hemen bizi izan nintzen, ba, horratik enuen. Bueno, laguntzare honitz izan dugu udaletxetik beti. Bai, txegu lokala jarri zigun doainik, argi ere ordaintzen digu, eta gero ba, beti izan da kultura musikala, ez? Bai bandak, bai txarangak, bai talde punkarrak, talde ba, pixkat estilo guztitako taldeak ez izan dire. Eta gaine jarraitzen du izaten, bai, honitz gainera. Egia da, bai, garai iluna izan zela niretzat, horregatik eta bertze kontu batzongatik. Baina, bueno, garaian garaikoa. Hau nahiz getatzen zait kantu horrekin adibidez, ba jendea gertzen duela apologia balitz bezala, eta bueno, hitza irakurri ondoren konturatzen zara guztiz kontrako dela, ez? Ez dela apologia baizik, eta bizizan nituen momentu batzuk, eta hola islatu nituen kantuan, eta hori da gutxi gora bera kantuak erraten duena, bai. Ez azkenean, garai ilunek kantu ilunak egiteko onak dire. Eta garai honak ba, kantu argiagoak edo... Egia da... Ba, bueno, ni garai haietan etxean haunitz egoten nintzela, denbora haunitz, kanpora gutxi eta etzen nintzen, eta orduan gerota gehiago egon etxean, gerota gitarra gehiago jo, azkenean ba, denbora gehiago ematen dio zurreri, eta noski produktibitatea ba, handiagoa da, ez zentzu horretan. Baina, bueno, azkenean... Hori, lehen erran bezala, garai ilunak onak dire kantu ilunak egiteko. Bai musika egiten dutenek eta bai kontzertuak ikustera egiten direnek eta bueno, ezagutzen duzu jende unitz eta lagunak egiten dire, etxaiak baitere. Baina azkenean ni lagunekin gilditzen naiz, hori da nahi duten, ez? Ba, hau beste kantu bat 2002-garren diskoko etxeko guztan lagunak ere ditzen dena, eta bai, lagunak adiskideak beti saiatzen daiz. Eskertzen laguntzen dizkiaten guzti daiz. Hola, musikalki egidez, on diskoarekin 2007-an izan entzen gehien bat musikalki lasai gelitu nintzen lehenengo diskoa. Zebertze guztiekin, neko nintzen bate gustora gelditu ez diskoarekin, ez nola interpretatutza zauden, ez kantuekin, eta bueno. Ja hortik antzinera ja izan zen bertze pausu bat ustez. Ja hor, ja, bueno, esperientzia gehiago neukan, ja zuzenean ere haunitzez ere gehiago jarrutakoan nintzen, eta uste dut hortik antzinera lasaiago bilin nintzela bai musikalki eta bai bizitzen aurrokerrean ere. Bai, noski ni hitz ez dakit azaltzen deuz. Saiatzen naiz, baina azkenean agitz orduri jartzen naiz beti elkarrizketetan adibidez, orain bezala. Eta bai, ba, erran nahi duten azkenean kostatzen zait erratea, gero bukatzen denean kontu hartzen naiz, jo, hau aipatu nahi nuen, eta azkenean ez zait ateri, gehien bat hori urduritzen ez haunitz eta kostatzen zait. Kantuekin, ezberdina da, ez? Azkenean kantuekin segur nago egin behar dutena, egiten dut, eta berdintzait pertsona bat dagoen edo 10.000 dauden parean. Azkenean horrekin segurtasun handi hartu dut. Bai. Bueno, lehen letra gehienak neria ziren, baina gero ez dakit, emantzea nola ba, Arkaitzkano eta hauek Peio Lizarralde eta irakurtzen hasita kontratu nintzen ere hitzak, ba, ezakit, asko zere hobiagoak zirela noski beraienak eta gero ere kantuak egiteko orduan erraxea egiten zait bertzen kantuak musikatzeaz niriak baino. Orduan, bai, oainik idazten jarritzen dut, baino erraxea egiten ditut bertzen hitzak musikatu niriak baino.
Bai, bai, bueno. Musikalki erran beti egin izan nahi du, izan dut, nahi izan dutena, ez? Ez dut arazorik izan pentsatzen nuena eta sentitzen nuena errateko. Kantu hau disko honetan adibidez gehien bat erran nahi du, ba herrian bizi genuen egoera. Claro, hori 89a zen, oainik nahiko burborrean zegoen dena eta hemen mugan egonda eta dauzkagun lagun pila ezagututa, ba gehien bat horregatik egin nuen askatasun falta hori adierazteko kantu hori. Bueno, beti daude zeru infernuak, ez? Bai kantuetan, bai zuzenekotan, bai konposatzeko orduetan. Azkenean zerua dena ondo ataitzen denean izaten da normalean eta infernua ba igual handik igotzen hasten garenean edo handik ateatzen garenean gehien bat. Baina bai, bueno, gauz guztietan bezala, ez? Azkenean beti daude gauza onak eta txarrak eta honetan ebai. Bai, hasiera batean kapitalista minduta izan hartzen eta gero aldatu nioen, baina bueno, ez dut gogoratzen zergatik. Egi erran beran orain ez da horren bertzen nabari, baina lehen, bai, lehen, bueno, beti bera beran diru haunitz izan da herrian eta hori nabari izan da. Orain ez da lehen bezain nabaria, baina bai, aldaketa honitz zeuden asko zutenekin eta horremeste zutenekin. Orduan horregatik idatzen nuen pixkat, ez? Nire kasuan ez, ez zaiten juz zolako tokatu, orain bai, orain da hor dago lastur, ez? Adibidez, eta hori duaik gabe, orain gainera ba, enpresarioekin eta nola sartu diren, eta ba, pixkat kaka horretan sartuta daude, eta bai, orain kontzertuetan ere, ba, nabari da kontzertu handiak egiten gero eta gehiago daudela, leku txikiak izten, eta pixkat hori ba, bai, ba, kapitalismoaren kontua da ustez, ere bai. Bueno, haitz ongi, azkenean gauza ezberdina dire, eta horrek ere balio dit pixkat, ba monotoniatik ateatzeko, ez? Gainera taldeko musikariak Joseba Irazoki eta Taietxea Naia ba kristona dire eta azkenean eta laguna gara aspalditik ja elkarrekin hasi ginen ba ni disko atera baino lehen zuk taldean adibidez aitzen ginen Igorrekin ere noiz jol taldean ibili zen bera bateria jotzen eta bueno konplizitate hori izan dugu beti eta kantuak egiteko orduan eta zuzenean jotzeko orduan beti abitzongi egon gara eta bainek hala jarraitzen dugu bai. Ba, nik Drake izaten jarritzen du. Bueno, nik Drake edo oain ja pixkat estiloak aldatuta ez dakit. Hau niz maite du Nathaniel Radcliffe adibidez. Bueno, Marlon Egan eta Screaming Trees beti da nik. Eta, bueno, hemen dik ere, ez dakit, ba, berri txarrak holako kokain eta euskal taldeak. Baina, bueno, jarraitzen dut orduan entzuten nuen musika bera entzuten ere bai, ez dut gehiago aldatu zentzu horretan. No, egia erran nire jarraitzaile edo esan direnak beti fidelak ezin dire eta kontzertuetan hori nabaria da, ez beti jende gehiena ba igualtxoa da, beti leku ezberdinetara joaten izanean ba orain dela 25 urte joaten hasi zirenak oraindik jarraitze dute joaten. Semia labak uzten baldin mazietek, eta bueno, ba, bai, azkenean hori da, ez? Ni haitz eskertuta nagola, benetan, ba, beti horregoteagatik, eta espero ezagun urte honitz hori arraitzea, ni bezala.